Semafororik gabeko zebrabidetan, oinezko edugu errepidea gurutzatzeko lehentasuna. Eta semafora badago, berde jarri arte itxaron behar da, ez da? Ba, etorri nirekin. Apa, barkatu, semaforoa gorria dago, konturatu zehazte? Bai, union, kotxeik ez eta esaka gabiltza eta Izunen beldurra saltzara? Bueno, ez dakit. Zure ustez, ez du merezi, ba, zigorra jartzea? Ez du merezi. Inoiz pasatu alduzu zebrabidea semaforoa gorria zegoela? Ez. Noiz gurutzatu behar da, zebrabidea? Berde dagoenean. Ezagutzen alduzu norbait, ba, semaforoa gorria pasatzen duenik? Bai, nire aitona. Zure aitona? Bai. Eta zu aitonak intzua zenean zure bai orduan semaforoa gorria dagoela pasatzen duzu? Ez, nik ezaten dio, ba berdea pasatu behar dela. Eta semafororik ez dagoenean? Ba bi aldetara begiratzen dut eta gero ba pasatu nahi. Zeizun jarriko zenun, oiei, errespetatzen ez duten pertsonei? Ba diru ardaintzea. Mitare bat, atzera bidali eta berriz pasatu berri dagoenean. Ikusitakoak ikusita, zuk noiz zeharkatuko zenuke errepidea? Nik beti berde dagoenean. Eta zu? Nik esatzen naiz, jendea txikleak botatzen dituela kalera eta batzuetan pegatzen dutela zapaten. Gardera doan bidegorria konpondu. Kaleak oso zikinak daude. Kontenedoreak badaude, baina jendea ez dute erabiltzen. Egunkaria, urdinera. Zuku botila, berdera. Eta esneontzia, horira. Hiritar guztiok argi aldaukagu edukinontzi bakoitza zertarako den? Berziklatzen alduzuzuk? Bai. Eta balakizu edukinontzi bakoitza zertarako den? Bai. Edukinontzi urdinean zer botatzen da? Papela ze... Papelontzi. Kartoia eta papera botatzen. Eta horira zer bota behar da? Plastikoa. Eta berdea? Kristalak botatzen. Dena boltsa berean. Zer iruditzen zaizue? Herritarrek berziklatzeko ohiturik dute? Bai, batzuk bai, baina beste batzuk ez. Eskolan berziklatzen alduzue? Bai, papera ontzi batean eta plastikoa beste batean. Balakizu ondoren zer egiten duten berziklatutako materialarekin? Bai, gero garbigunera eramaten dute. Oso ondo, oso argi da. Jonek esplikatuko digu? Laudioko Aguado enpresan guk edukinontzira botatako beira jaso, garbitu eta txiki egiten dute. Zertarako txikitu ordea? Kotxe kontaminetan nabilako asko. Durangon ez daulako gure edaderako jolasteko lekurik ez da ekintza berezirik. Nik egetanaz Durangon onduen dau papelera bat eta horrek butean dau usain txarra. Ba, nire amak beti jolas ordurako ipinten dozta frutetan nahi dut palmera bat. Jonek, biak ziur. Sagarra osasuntsuagoa seguru, baina honek ere ez du itxura txarrik. Zer nahi duzu? Palmera ala sagarra? Palmera. Zergaitik? Osua edalako. Sagarra. Eta zergaitik? Vitamina gehi zaudekoz eta gozua edalako. Eta hortak txuri. Bai. Zer ekartzen duzu amaiketako egiteko? Txokolate eta ogia. Nik ez dut baina niegelako batek gaietak. Ogia eta txokolate, gaieta eta txokolate. Ba, batzutan zereala, beste batzutan pollo. Ba, zerealak
edo gaietan. Amak esaldizu derrigortzen fruta jatea adibidez. Bai, beti derrigortze uste. Eta ze fruta gustatzen zaizu gehien? Dena gustatzen zaizkit berdin. Purea eta okela. Baita asmatu ere. Durangoko Kurutziaga ikastolako menua dugu. Gu prestatzen dugu, bai. Pedidu behiken duz, lakeroko prestetan du hemen eguneroko jarri. A ber, Naia, kontabiazu, ze janezu? Purie, Zerrena? espinakana. Probabalezu? Bai. Bai, benetzaizu asko gustatu, ezta? Hemengoa ez, baina atzekoa bai. Etxekoa bai. Eta zer da gehien gustatzen zaizuna, orokorrean? Arrozak, kroketak, txipiroiak, Niri, purea. espagetiak, Espagetiak, ze tomatearekin edo zerrekin? tomate gabe. Tomate gabe, zerre gabe? Eta sorpresarik egoten alda? Txokolatina, Txokolatina. mantekauet. Eta, hori jaten dezu? Bai. Bai. Natilla eta arrozendea esate baterako. Bai, natila eta arrozoz nirepe egiten doguz batzuetan. Produktu naturalak egiten doguz, baita bizkotxu ebe bai, eta tostadak, torrijak. Ezin dugu Durangoko ikastolatik aldekin, Lourdes eta Milaren natilla probatu. Juan Orobio Gaitia ikastetxean, azterketa asko jartzen dutelako. Maiztegiko futbol zelaian ez dagoelako txarerik ez baiarik. Gure futbol taldean jokalari gitzi dauzelako. Nik egetanaz futbolien jolasten gozenien, beti portore pinten abielako. Eta nik jugadori izan aiot. Nik egetanaz, nesken futbolak estekolako jarraitzailerik. Futbola mutilen kirola ote da? Nirea ez behintzat. Futbola mutilen kirola alda. Ez, neska ebaideko gureko jolasteko eskubidea. Zer alda nesken talde bat osatzea? Pixka bai, Neskak ez dira animatzen, ala... Batzuk ez da, ez da, pentsatzen da bide kirola hau izango da mutilen txako, eta ez dia puntetan. Zuek zen bazarete? Gu zazpi, Oain dela zenbat urte hasi zinen futbolean jokatzen. lehen urtien. Eta noiz arte, pentsatzen duzu jokatzea? Aspertu arte. Nola ikusten dituzu atletikeko neskazuk? Ondo, onak diez. Unatzea bainez, behaien partidu bat ikustea. Bai. Baina zer da futbola jarraitzailerik gabe? Zuen partidetara, jende asko etortzen alda ikustera. Ez. Bueno, ez asko. Bueno, aita eta amak bakarrik. Eta zergaitik uste duzu gertatzen dela hori? Baina iguelo niño txikixo gabelako, edo ez tekugulako fama hundirik. Nor gustatuko litzaizuke zuen partidu bat ikustea etortzea? Jeste eta atletiko jokalarizek, femeninoko ebe bai. Etorkizun batean, zein izango zen zure ametsa? Joeteko atletik femeninora eta aukikie relazioango neskakaz eta mutilekaz bai. Ametsak bete bitartean, ona hemen zuentzako sorpresa. Zuen konstantzia gure garaipena da. Beti zu jaien. Ez, bai, pasaren urtean. Bilbon egon zenean. Lehen urtean. Bai. Eta zer izan zen gehien gustatu zitzaizuena? Jolasak. Jolasak. Eta urtengo beti zu jaien, zein tailerre, zein jolas egotea gustatuko litzaizuke? Zelai herria. Zelai errea. PlayStationa. Koltsonetak eta margotzeko. Zelai herrea. Zelaia dago bi zatitan banatuta, daude bi kapitain, eta ematen dizuna, zu zaude erreta eta joan behar zora kartxelara, eta ateratzeko eman behar diozu beste bati. Zein pertsona famatu egotea gustatuko litzaizuke, beti zu jaian? Jeste. Jeste. Bekan. Bekam, ala! Ez zu gutxi eskatzen zu. Nerea. Nerea. Aian Zor, igerilaria. Igeria gustatzen zaizu? Bai, igeri egiten dut. Zein musika talde egotea gustatuko litzaizuke? Kezazpi. Zazpi, eta zuri? Pensazpi ere. Baita ere. Estopa. Gazteona. Askorri. Oskorri! Hortze duzu fandangua geure